da dantzalakona. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Txiribitunen abenturak pikutara joango dira. Akabo, bukatu da abesti naskagarri horiek entzun beharra. Altzaporru, altzaporru. Amaitu dira barrealgarak. Oraingoan ez dira libratuko sudur gorri horiek. Ni naiz aginteduna, bai horixe. Ni naiz hemen agintzen duena. Zirri, mirri eta txiribiton, kalabozoan sartuko ditut gaur, betirako, bai horixe, gorakatu zain! Arratsaldeon. Aizue, dibertsua ez da munduan dagoen gauza bakarra, Tarteka, bazterrak garbitu ere egin behar dira? Nondik dator usai hau? Bueno, bost axola. Ni ona ongi pasatzera etorri naiz. Eta zuek? Baitara? Beno, horretarako ez ze baino lehen 3 lagun aurkeztu behar dizkitzuet. Bata, Alaia bezain jakintxua da. Bestea berriz, gaizto xamarra, baina oso bihotzonekoa. Eta 3. Isila bezain kaskagorra. Ezagutzen aldituzu, Nortzu dira? Zerrak berri, esan berra, haupa basauri! Ai, azenolako kuadrilla jatorra etorri zaigun gaur ere. Kaixo, Isiar, gure lorategiko larrosarik ederrena. Kaixo, eskerrik asko, Zer duzu baina? Ez, izane antzoki hau hain da errerra, baina, bada... Agian, zure jantziak ez datoz bat zerlekuen kolorearekin? La moza! Zuen burua handi horiek ere ez datoz bat barrenen duten zerrau zapurrarekin. Beraz, ixo! Ixo! Konta idazu, gure printzesa paregabea, zer keskatzen zaitu? Esaten ari nintzaizuna, antzokia oso ederra dela, baina sekulako kiratxa dago, usain txarra dago. Ai, Isiar. Babarrunak osaltzea oso arriskutsua baita. Favorez, txiribiton. Txiribiton, mesedez. Edo ireturuta ustelazeok, edota deskuiduan gaur xeleberkerin bazkaldu duk, Ni basakiat zer janduen honek. Seguru, galtzerdi zikin bat ogitartean. Ai, txirri. Jakituriaz beteriko aurpegi zuri maitagarri horrek izango du egoera traketxa hau moldatzeko irtenbiderik. Aixue, mesedez, Baldakizu honek zer ematen duen? Zer? Venezuelako telelogela horietako bat. Telenovela, esaten da, Mirri, telenovela, eta ez telelogela. Txiri, nahi telelogela, telepopela igual zaidak, Baina, zuek biok, zuen kursileria guztiekin,
Logalea bat idazu. Tia. Ara, utzi ditzagun kokolokeri guztiak alde batera, eta abiatu dezagun gure gaurko martxa. Aizue, basauritarrak. Zuei guztioi abestea gogoko zeizue? Bai! Katxorri miliputxi. Zertan ari aiz motel? Katxorri miliputxi. Astilloago, itzekintzak bestela, ni neronek etziatu lertuko. Katxorri miliputxi. Abestu nahi dugula, jopela, ez du gexenten itzen. Mirri, aipatu beharra dago, behingoatik ideia bikaina izan duk motel, zorionak! Beno, denok ados baldin bagaude. Ia zuen musikaz konkistatzen gaitu zuen. Cachurri miliputxi, cachurri milipam, cachurri miliputxi, cachurri milipam, tachorila camora, xubani morila. Cachurri miliputxi, cachurri milipam. Carracachuchi macula chete de bolicho trala la churita morrita. Carracachuchi macula chete de bolicho trala la churita mu. Carracachuchi chimacula chente de policho trala la xurita morrita. Carracachuchi chimacula chente de policho trala la xurita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipam, cachurri milipuchi, cachurri milipam, tachori la camora, xubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Con la bichola no lo purica la momo muchaca la camera tuta poco robucha cha. Con la bichola no lo purica la momo muchaca la camera tuta poco robucha. Coco la micholo lo burrica la mumu mumu shaka la cabera tuta cucurucu sha. Coco la micholo lo burrica la mumu mumu shaka la cabera tuta cucurucu sha. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, xubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, xubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Hau da misterioa. Bila eta bila nabil, baina ez dut inorra aurkitzen. Elbiren rulotan beidatu dut, baita atzekaldean ere. Baina ez da inorra geri. Hor egongo dira, seguru. Berriro begiratuko dut, ia norbait aurkitzen dudan. Kaixo, arratsaldeon. Gaur ikusiko duzuena magikoa da benetan. Asmakizunen mundu fantastikoan murgilduko gea. Gure matxin handierekin batera. Ikusiko duzue. Matxin, presa ode? Ez! Txoska. Matxin, ea, atera kutsatik, Ez du nahi! Baina nola... Matxin, jendea, zain daukagu motel, atera, azkaribili. Ez. Bueno, zuek lagunduko didazue Matxin kutsatik ateratzen? Ba, begira, hiru arte kontatuko dut, eta txalo bero bat eskainiko diogu. Ba? Venga, ba, 1, 2 eta 3. Matxin, entzun duzu? Entzun zer? Ba, hemen bildu garen guztion txalo zaparra da. Ez dut ezer entzun. Ea, berriz egingo dugu, baina pixka bat fuerteago. 1, 2 eta 3. Matxin, orain zer, Orain zer? Orain zer? Egin zer da, eltxo baten egaldia, akaso? Eltxo baten egaldia? Azken aldiz, Matxin. 1, 2 eta 3.
Altzakorrua da gure lagunak! Altzakorrua! Txakeldunak! Matxin, utzi kantuak aparte. Zuek ikusi nahi dituzue Matxinen ahalmen magikoak? Bai, ez da? Eta... zu! Atera txangarra sudorretik! Txarriki! Ei, respeto pixka bat. Bueno, begira, gaur egingo dugu gauza ezinezkoa ikusiko duzue. Hemen daukagu, hau. Eta honekin, Matxin, jantzi hau. Ez. Matxin, jantzi hau. Ez, du nahi. Zer dau? Hau, paper poltsa bat, jantzi. Ez. Jantzi. Jantzi zeu! Jantzi. Ez du nahi, ez du nahi. Hori da. Jazta. Ez dute zer ikusten! Horregatik jarri dizut, hau? Bueno, Matxin... Matxin zer gertatzen da? Azek iratxa. Azek iratxa. Zer gorritu zenen? Ba, hemen, zapatak. Eta kartxontziak ere bai. Kitxo. Matxinek... Itrarria daukat! Matxinek ez du ezer ikusten. Kera dago! Matxin, mesedez. Bueno, orain, Matxinek hainbat gauza asmatuko ditu, baina ezer ikusi gabe. Logurea! Aguantatu pixka bat. Eta orain, lokartzen ari naiz. Matxin, nik orain bertan erakutsiko dizkiodan gauza guztiak Matxinek asmatuko ditu. Matxin, prest zaude? Matxin, prest zaude? Matxin, lotan geratu da. Igual dio, hemen daukat, hau, begira. Zuek ikusten duzue zer da, ez da? Orduan, berak asmatuko ditu zer den, baina ezer ikusi gabe. 1, 2, eta 3. Matin, zer da, hau? Horretza! Oso ondo, Matin! Hori da, zara bero bat, zein nire! Urrengoan sekulako muturrekoak enago dizut, Eta jarraitzeko... Ez du nahi, jarri hau, ez du nahi! Hori da. Kendu? Gero. Haitxu, mesedez, zu, altxatu. Hori da, zutitu jarri. Ez, zu. Hori da, nor? Zu ez. Hori da, zu. Bai. Bai, zutitu jarri. Oso ondo, hori da. Orain, altxatu eskua. Hori da. Matxin, zer dauzka eskuan? Eskuan? Zer dauka? Atzak. Hori da, atzak, oso ondo, atzak. Oso naiz. Barakit, bain, itxun pizka bat. Orain beste galdera. Ze esku altxatu du? Ze esku? Bai, ondo pentsatu, Ze esku altxatu du? Zikinio daukana. Zikinaz, eskuinekoa ala eskerrekoa? Nora? Eskuinekoa ala eskerrekoa. Ondo pentsatu, Eskerrekoa! Matxin, txon. Eskuinekoa ala eskerrekoa. Eskuinekoa ala eskerrekoa. Eskuinekoa! Oso ondo, oso nire! Bueno, eta orain... Ni ganoa! Orain ez, orain dik ez dugu bokatu. Berriz? Berriz ingo dugu eta orain datorrena... Onena da. Poltsarekin berriro? Bai, poltsarekin berriro. Kakazarra! Jarri hau. Edu nahi! Hola. A ber, Matxin, zer? Azken hilaran, neskatxa bat ikusten ari naiz. Zer kolorekoa da bere jertzea? Neskatxa diozu? Bai, neskatxa. Nor, itxuzarena edo gereagoan dagoen konkostarena. Jertzea, zer kolorekoa da bere jertzea? Konzentra zaitez, Txointezak, altzakorrua gure laguna, altzakorrua, gorria! Oso ondo gorria da, txalo bero ba! Oso naiz!
Gorria, osona, osona. Hori da. Orain, honekin ja bukatu dugu. Eta jarraitzeko... Jarri. Berriz egingo dugu. Jarri. Hori, bat, bi... Hori da, Eta orain, Matin, begira, laugarren hilaran, ikusten ari naiz gizon bat. Esan gat. Gizon horrek zer koloreko du bere hilea? Bere hilea? Bai. Nor, buruz hotxok? Ez, barkatu, buruz horiek ez daukate hilerik, Ez. Ondo pentsatu, zer koloreko du gizon horrek bere hilea? Pentsatu, Altzakorrua gure lagunak, altzakorrua. Beltza, oso, oso nara. Markatu, zer? Trampa gindula? Ez, hemen dago boltsa eta ezin du ikusi. Baina nola da, nik endudet eta boltsa eta... Baina, Matxin, zer? Ai, baina, barkatu, segiten duzu burua aldrebez... Ezin de jarri hando. Zer ketatzen duzu? Ataskatuta nago, nola ataskatuta, eta gainera trampa hutsa egin duzu. Txopizka bat, barkatu, ezin de... Nola ezin duzu, haze lotxa, guazen emendik, Matxin. Ezin de, jarri goltza. Ez, guazen emendik, agur, Rulotean kopotuko dugu. Agur. Ongi dakizue gure mundu hau magikoa dela. Ni horrek guztiz erakartzen hau izan ere gutxiena espero dudanean edo zer gerta daiteke. Zuei berdina gertatzen altaizue. Aizue, izan ere gure eguneroko bizitza zer da? Goizean jeiki eta eskolara joan. Eskolatik itzuli eta bazkaldu. Arratsaldean berriz eskolako lanak egin. Gero afaldu eta gero ohera. Altzaporrun aldiz ez da horrelakorik gertatzen. Hemen dena hankaz gora jartzen dugu. Etzazu barrerik egin, pinpilin pausia gaixoa, eta etzaizu ezer txarri gertatuko. Tira ona. Zer gertatzen? Historian izan den alguaziliko kerrena izango naiz, maltzurrena, krudelena. Ondo baino hobeto damutuko zaie hiru alproja horiei ni desafiatu izana. Entzun! Kakuzain haserretzen denean. Kontu zibili! Mamentxe naiz berriro eta bakarrik ez dut inor topatzen? Horri bilinez begira, baino ez dakit non demontre sartu diren. Dena den ez da bat ere harritzekoa. Izan ere, lurrup kakusainek eman didan sustoarekin ez naiz errekuperatu. Dena den, lurrupin esan dut eta lurrupin ikusi alduzue. Lurrupin ikusi? Ez. Izan ere, agian, lurrupinek bere anaia bikia hemen zela jakitean, hanka egingo zuen. Susta itzela mandia zutxiribitan. Tira, Ixiar, berriro ere bakarrik altzaude. Bai, hemen naiz berriz ere. Txirri, baina esan dut ikusten, hemen beste inor ez dagoela. Berriro ere bakarrik altzaude. Baina ez ikusten duk, buru hortan zer duk. Zerrautza edo simaurra. Balda inor hor barrun. Ez omen dabil inor. Nahikoa da, Mirri. Nahikoa da. Ixiar, triste ikusten zaitut, goibel, motelduta. Kakusainek mehatxatu egin gaitu. Kakusainek?
mehatxu guri kakusainak? Nola, zergatik, noiz? Nola da posible? Futboleko baloiak zergatik dira bolobilak, esan, bizkar. Bai, arrazoi duk txiribiton, arazo konpondu beharra diagu. Horixe, guk konponduko dugu araxori. Horixe, munduaren salvazioa gure eskutan esago! Guk konponduko diagu araxoa, eta famatu ingo haituk. Tintin eta Milu baino famatu dago. Fernanda Mesketerra baino espetsuagoak! Ursaiz eta Etxaberria, baina ezagunagoa munduan, oiz? Mirri, pelikulero hutsa, aiz motel, pelikulero hutsa, baina, hau ez da txorakeri kontua, Hau ez da txorakeri kontua. Ez, oso serioa da. Kakusainek esan du, kalabozan sartuko zaituztela, agindu egin du. Kalabozoan! Ez da pentsatu ere. Horixe! Lagunok, adiskide maiteok, Nain? kemena ausardia behar dugu. Iritsi da garaipenaren eguna! Horixe! Denok irurekin. Ez. Irura... Denotzat, nola da. Iruta esazpi... Ez. Bita bi lau sardina bat. Nola da moskatena. Denok batera eta oiaskoa eltzera. Tira, irabaziko dugu eta kitio. Hor konpon. Ei, txiribiton ez zaite gaiztoa izan. Ojo, gu ez gara gaiztoak, Gu ez gara inondik ere gaiztoak. Baina kakusain hori, nire muturren aurrean aurkitzen badut, oiokumi hori aurkitzen badut, ez. Zipli eta zapla. Horixe, zipli eta zapla. Mirri, nik egi esan, inori zipli eta zapla jo baino, nahiago dut txipli txapla kantatu. Zer iruditzen zaik? Bueno, tira, konforme. Txipli txapla bestuko diegu, baina susmo arrarorik. Izaten badut, ojo, Beno, hobe duzue Mirri abestu eta arazoak aztu. Ni bitartan lurrupinen bila joango nez, bai? Eta kontu zibili kakusain hemen inguruan data.
Ikusi alduzu ez delako lagunak dakartzadan, haze laukote majoa. Aurkezpenak, aizue. Kaixo polita. Ja, esan itzazu zuen izenak. Gaizketa koldo. Gaizka eta koldo eta nondik etorri zarete gaizka? Bat basaritik eta bestea Gernikatik. Pentsa zeurrutitik etorri diren, Eta nik zera jakin nahi nuke, baldaukazue aitak eta zuk bien artean alako hobi beresirik. Bai, Zein? partxisa eta monopolia. Zelako joku politak, txalo batez hartuko ditugu, gaizka eta koldo. Eta bebikotea osatzen dutenak ere nortzu diren jakin nahiko genuke guk. Nortzu zarete? Jonander eta Agustin. Jonander eta Agustin. Eta Jonander eta Agustin nongoak dira? Basaurikoak. Basaurikoak eta Jonander, zertara ibiltzen zarete gustora itaztazu? Zertan jolasten duzu gustora? Ajedrezera. Ui, baina hori oso zaila da. Oso azkarra zarete nonbait ez da? Bai, Beno, oso ongiru ditzen zait. Gaurkoan ez du ajedrezean ibili behar, ez da partxisean ere. Gaurkoan, 20 bolatxo jaurtiki beharko dizkiote. Umeek aitatxoei eta itxatxi egin beharko dizkiete. Ia zeinek itxasten dituen gehien. Nahi duzenera, jolasera, guazen! Beno, behin babeserako tresneria jarrita daudenean, nahi duzenean gaizka hartu pelotatxoak eta tira nahi dituzun guztiak. Bat, bita hiru! Gora xo pixka bat, ja, zuek nerekin kontatu, baina itxasten direnean, bat! Hiru, oso ongi, ederki zara gaizka, lau! Baina, olimpiadetara zoaz, Zazpila da! Atzean. Aita, atzek aldea txikiagoa da. Gaizkarik gehiago gustatzen zaio aurrek aldea, ezta? Zema goaz? 8, ja! 9, oso ongi! 10, oida indarra! Aurpegiaren erdian, Oso ongi, zenba juntia bat, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bikain! Oso ongi, Jonander, orain zure txanda da, eta babeserako tresneria importantea da, lehen bat suturraren erdira joan zaio. Presta altzaude, Jonander? Nahi duzunean, jaurtiki bolatxoak. Aitari eman, nahi ez, Ba! Bi! Ez da itxatzi. Bi! Hiru! Oso ongi! Lau! Agustin bendur da, atzera gorputza botata. Lasai! 6 dira. Zuek zertzarete bere bandokoak ala. Kastigarrenak ale. Beno, oso ongi ari zara, Jonander. 7. Hau guzti gutxi pata direta. 8. 8 izan dira, oso ongi bikotea. Zatoztu benak nirekin. Kaso honetan, abikoteak koldok. Eta gaizkak, 11 bota dituzte ez tala? bai, Oso punteri ona, bai. Eta zuek berriz, 8. Oso ondo aritu zara Jonander, ez da? Beno, bikain! Nik uste txalondi bat merezi dutela, ez da? Bai, noskitez hori bakarrik ere, dakarzki gutela, beraientzako ditugun oparitxoak. Ara. Hementxe diplomak eta oroigarriak, baita zuentzat ere, gaizka. Kaskarrik asko torri zatelako, baina ezue, gauzatxo bat ingo dugu. Baldakizuek akusain hemendik dabilela, bai ez da, nik lagunduko zaituztet. Guazen!
Hipnosia zientzia moderno bat du, eta egun, gaixotasunak sendatzeko ere erabiltzen da. Zirkitxosia ineta ero, ikusiko zu, Ik erabilia izango du gazta xar hori, ez bakarrik txorten punta hori eramateko, baita pentsatzeko ere, Baita pentsatzeko ere, Txiribiton. Hau oso gauza garrantzitsua da, hori esaten zaio, psikoanalipixa. Esaten zaio, psikoanalizia. Oia, psikoanalizia, eta hori asmatuzun, ai Simonek. Hori asmatu zuen Simon Freudek, baina tira. Oia, aita Simon Freudek, baina Lasai, Txiribiton. Entzun ondo. Trikinosia inbiarribu, trikinosia. Begira ondo erlojua, eta adi egon, hori da Txiribiton. 1, 2, 3, eta 4. Lokartu makalla. Iupi azkenean lortu dugu, gure mastodonte partikularra lokartzea. Ez da lan zaila izan, Mirri, ez da lan zaila izan, hau konzentrazio hutsa besterik. Niri eskere, trikinosia inda. Ikus dezagun. Mira. Nik ordea, hobeto oraindik, behaz izue. Lagun miserableak! Banekien gezurra zela! Baekila gezurra zela, baina gure txantxari usainik ere ez dio kartu eta... Banekien, baiet! Bai! Zuek barregin lasai, baina uste baino lehenago ordaindu diko dira zuek. Bau alakoak, agur! Kontxo, bi gaizkile, eskua gora, aguazila etorri da. Aizu, jauna, gu ez gera gaizkileak, Zer Txiribiton? Arrazoi duk, Txiribiton! Kakusain! Mozorrotuta ere azenolako kiratsa daukan, Udaltzain kapitaina naiz orain, Kakusain kapitaina, Laister, general izendatuko naute gainera. Ja, tira, eskua gora, ega. Ta isilik, bukatu zaie, hauei ergelkeriak. Txantxasakak gure lagunak, Bukatu zaizue festa giroa. Bukatu dira hemengo kontuak. Tira, eta orain, ega. Tira, segi kalabozora atxilotuta zaudete. Ega, biok barrura. Barrura esan dut. Ze ondo! Eta zuek, hartxoak, jakinaren gainean zaudete. Hemen ezin da barrerik egin. Debekatuta dago. Militzori hauek, kaiolan ditut. Beste txiki eta petral hori falta zait bakarrik! Gora Kakusain! Ikusiko dute txirrik eta txiritonek. Entzun. Badakizue, bai. Badakizue zer egingo diedan. Hipnotizatu ingo ditut. Biak hipnotizatu ingo ditut. Entzun. Badakizue zea bere klase den musarra. Negu osoa zuaitzen borretan lotan ematen duen xaguantzeko hori. Horren askazalen zukuz egindako espraia daukat. Mira. Mirri! Honekin hipnotizatu dautziko ditut. Lokartuta, pix-pax! Mirri! Pix-pax! Mirri!
Pis, pats! Mirri, baina atera gaitzak hemendik mesedez lehen bailen, atorrona! Sí, zoologikoa antolatu alduzu, Mirri, broma gutxi, mesedez, broma gutxi, eta atera gaitzak kakusain intzuli baino lehenago. Kakusain? Bai, kakusain. Kakusain izan duk? Bai. Orduan, kaiola hori kakusain izan daba. Bai. Entzuntzak ondo mesedez, barre egiteagatik atxilotu gaitu, eta tira, atera gaitzak lehen bailen berako baino lehenago. Nik zuek hortik ateratzen ari zu ez, da? Bai. Ederki, mesedez eskatu. Belauniko. Mesedez. Belauniko. Oh, Mirri, baina atera gaitzak lehen bailen. Mesedez esan dut, ez? Bai. Favorez. Favorez. Arren. Arren. Esan Mirri guapoa. Mirri, guapoa izoso. Eta preziosoa. Preziosoa. Ederki, bere txaldute askatzea. Arte. Ja. Etxe. Geldi hor, gaizkile zitala. Altza eskuak. Nien nintzen ezer txarrik egiten ari, Pasioen ari nintzen. Ia esan da, jendea espertu xamarra zegoenez, modelo pasea egiten ari nintzen. Naiz tipo horekoa. Claudio Schiffer. Nik usain txarra hartzen dizut. Niri usain txarra? Niri usain txarra? Bai. Gaur goizean dutxatu naiz, Eta txirrita txiribiton ere bai. Beraz, usain txar hori zuria izango da, derrigorrez. Tira, eta orain bestekin batera, tira, eta segi kalabozora. Hora, kalabozora, atxilotuta zaude. Agintariari aurpegira barre egiteagatik. Ona, barrura. Hiru txoriak kalabozoan ditut. Azkenean lortu dut nire helburua. Hiru horiek hortxe bertan ustelduko dira. Akabo! Akusain, noiz zabalduko diguzu atea. Urrengo 1000 urtekoan. Eta noiz izango da hori, asko faltan da. 1000 urte eskaz. Oi hori zen, 1000 urte eskaz. Kakusain, Bai. begira, aur batek barre egin du. Non dago lotzagabe hori? Han atzean, jertze berdea duenaren. Atzean dagoena? Ara. Erdian dagoena? Edo agian aurrean dagoen Kakusain, potxoko hori? Handik joan da? Bai? Arikatu, bere olorra bateko. Azkenean alde egin du. Zeo zer, asmatu beharko dugu hemendik alde egiteko, ba? Zer asmatzen behar? Zergatik ez duk hipnotizatzen, artistalakoa, Hipnotiko. Hipnotizatu ez, baina sikiera lokartzea lortuko bagenu. Egia, hemen daukat musarraren txukuaz egindako espraia, honekin lokartu dezakegu, Kakusain! Bapo, Mirri, bapo! Gauza bat egingo dugu, ja. Ni saiatuko naiz Kakusain ona erakartzen. Orduan,
Zipriztindu jok aurpegia espraiarekin, ea lokartzen duan, eta txiribitonek orduan, txiribiton kendu izkio giltzak eta zabaldu ezagun. Ados? Kontu izbasatorrek, honekin, seko utzi behar diagu kakusain, honekin. Iez egin dit. Kakusain kapitan itzela, agintari gorena. Aizu, tratu bat proposatu nahi nizuke. Atoz, kakusain, esango dizut, begira, askatzen bagaituzu, altzapurruri buruzko informazio emango dira, hori da. Ze informazio. Eskerrik asko, freskatzeagatik, hemen bero handia dago. Ze informazio. Berriz ere, mila esker. Ze informazio. Kendu dizkioko ingiltzak, ondo dira, zabaldu atea txiribiton. Ze informazio. Hori da, papo txiribiton. Itziatea txiribiton, Azkenean libre! Papo! Aize, mirri txiribiton. Bai. Aizu, zer iruditzen? Artaburu honi lezio ere bat eman barko diogu, ez da? Horixe baietz, lezio handien gainen eman diogu, Ja, kakusainek nauka, kopetatik oraino, Balak zer egingo dugun, mirri? Merezi duen lekura bidaliko dugu, gure basapizti hau. Lehoi arriskutsua Malasiako zoologiko. Malasiako zoologikora bidaliko dugu! Alaitasuna, ilusioa, humorea, altzaporruk beti txundituta utziko zaituzte. Aize, altzaporru esan dut ezta? Eta ez dugu oraindik altzaporru ikusi. Datorrela altzaporru eta gainontzeko lagunak ere bai! Beno lagunok, datorren astean, altza ordu berean, altzakate berean, hemen izango gaituzue, basaurin, etxazuela inola ere utxik egin ederkibiliko baitkara. Ordura arte, ondo bizi! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzara ona. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna.